Intergune gure enpresei zerbitzua emateko, beraien kezkak aztertu eta laguntza emateko prestatzen dugun urteroko jardunaldia da. Jaurlaritzarentzako bereziki garrantzitsua da nazioartetzea, ikusi dugu kanpokoak oso urrutikoak ezin ditugula albo batera utzi, baino gertukoak ere kontutan izan behar ditugula. Zeren oraindik Frantzia, Alemania, Erresuma Batua eta baita ere Italia jarraitzen dute izaten oso merkatu garrantzitsua guretzako. Horren presentzako izugarrezko aukerak ematen dituztenak eta jarraitu behar dugunak esfortzu bat egiten. Lehendik dauzkagun programak jarraituko ditugula, baina baita ere beste berri batzuk ere martxan jarri ditugula. Bi berri jarri ditugu une honetan, pilotu programa izena duena eta bestea sakondu programa. Intergune topaketa emankorra izan dadila eta alde batetikan bestera hemendikan horrea komunikazioa bai, baina gustatuko litzaiguke baita ere alderantziz etortzea komunikazio hori eta zuen kezka eta iradokizun guztiak guregana iristea.